Bueno, utziko ditugu kutxunkeriak alde batera, eta orain bakizu zeren txanda den, bihotz? Jolasaren txanda. Gure jolasaren txanda da. Bueno, hemen kuxinez inguraturik gaudenez, inspirazioa horretik hartu dugu. Produkziotik Euskal Herrien argazkiak erakutsiko izkigute, eta guk asmatu egin behar izango ditugu, alik eta harinen. Eta asmatzen ez duenak, kuxinazo. Venga, prest. Ni? Begira ze prest nagoen. Ni ez, baina bueno. Venga, 3, 2, 1, goazen. Iruña. Gasteiz, hombre Gasteiz da. Venga, ari zure Venga, ni txanda. txanda, ez da? Vale. Bilbo, hori, ez da Bilbo, hori da Bermio. Ez, hori zer da? Enaz egon Iruñan. Bihotz, zure txanda, please stand by. Ez dakit. Elgoibar. Ez da Elgoibar. Ez da Elgoibar, Tolosa. Gabiz geratzen nahiko txarto, Bai. Hombre, claro, joder, nire txanda antu. A tope, Ane, a tope. Zein da? Durango da hori. Ai. Hori zizungo da Durango. Santa Maria plazatik hurbilez. Urrengoa. Jo, orain nervioso nago. Mundaka, ez, erantxoe, toma! Hau nik bai banekien. Bihotz, zure txanda. Ai, ama. Ez dakit. Hori zupabea? Ez kumako? Ordizia? Ordizi! Venga, Ane, your turn. Venga, Ane. Badakit, zelanda. Ai, Hondarribitik gertu edo Hondarribi. Bueno, bat eta bat. Bat eta bat, horrengon goaz empate. Azkena tokatzen zaigu irukote, eta hau da desempatea, ze bat eta bat. Bota! Hori da... Ea. Ez. Ez dakit. Gara... Zumarraga. Azkoiti, Berango. Nahiko!